Hemen jendia badago hitza eskatu duna, eta importa espaz daizue, txanda mango dugu. Bueno, kaixo, arratzaldeon, Andoni Txaniz naiz, pentsatzen dut askok ezagutuko nauzutela, orain artean hirigintza zinegotzia eta Zumaiako alkate ordea izan naiz, eta bueno, ibilbide hori behintzat nire borondaten kontra baldin bada ere bukatuko da. Sortu ez da legalizatu, sortu hori ateak itxi zaizkio, eta naiz eta herri honetan ate berriak eta bide berriak irekitzeko lan eskarga izugarria egin den, ba, ate batzuk oraindik itxirik daude, denborak irekiko duela iruditzen zaigu ate hori ere, baino gu behintzat Zumaiako udaletxean egin dugun ibilbidea ba usten joan berko gara. Zumaian 180 gara, aurkezteko aukerarik ez dugunak, eta Euskal Herrian 40.000. Hala ere, aro berri bat dator Euskal Herrira, Euskal Herrian urte luzetan egin den lanaren ondorioa badator, eta ilusioaren olatu hori pixkenaka sentitzen ari garela iruditzen zait niri ere. Hauteskunde hauetan gauza asko ditugu jokoan. Jokoan ditugu gizarte zerbitzu egokiago batzuk, jokoan ditugu kaleetako mantenimendua alik eta modu egokienean egitea, jokoan ditugu kultura ekipamenduak, baina jokoan dugu ere gure herriko gazteek bizitza publikoan, modu publiko batean, askatasun osoz lan egiteko aukera edukitzea ere. Zeren gure herriko gazteek oso garesti ordaintzen dute. Herri honen aldeko lana eta herri honen eskubideen aldeko euskera, nazio eraikuntza, kulturgintzan, gazte mugimenduan ibiltzea oso garesti ordaintzen dute, eta zoritxarrez herri honetan baduela gutxi, horren adibide latza eduki dugu. Eta zorionez ordea herri honek erantzun ederra eman zion, eta Zumaiako gaztediak egoera horri ere erantzun egokia eman zion. Nioen bezala gauza asko ditugu jokoan, eta presoak etxera ekartzea ere jokoan badaukagu, eta nazio bezala dagozkigun eskubideak Euskal Herri guztian, Euskal Herritar guztiek dituzten eskubideak errespetatzea hori da jokoan daukaguna, eta bide berri hauetatik eta aukera berri hauekin herri bezala Madrili ozen esan behar diogu hemen herri bat dela ibiltzeko borondatearekin, eta naiz eta berak ez duen bidea errastuko unilateralki urratsak ematera gatozela, eta hori da azken finean Bilduk egingo duena. Guk alde batera egin beharko dugu, baina alde batera egitea ez du esan nahi desagertuko garenik, gu ez gara desagertuko, eta datorrena datorrelari Bilduk jarraitzeko aukera baldin baduka, edo EAJak PNVek gobernua osatzeko aukera baldin baduka, edo dena delako dena urrengo alkatea, gu horrengo gara Zumaiari zor diogun errespetuaren gaitikan elkarlanean eta gaur egunera arte egin dugun lanaren berri emateko. Informazio, transmisio, ahalik eta zehatzena ematen saiatuko gara. Azken finean, guk egin dugun lana Zumaiarentzako egin dugulako, eta lan hori ez dela gurekin joan behar, argi daukagulako. Hori zoritxarrez etzen gertatu aurreko legaldian. Aurreko legaldian guz hartu ginenean, udaletxeko bulegoak utzik eta ordenagailuak formateatu eta bilatu genituen. Eta gure ustetan hori oso jarrera desleiala izan zen herriarekiko. Zeren herri honek hartu zuen erabakia onartu ez, eta bulegoak beroienak zirela pentsatuz, eta informazioa beroienak zirela pentsatuz, guztia eraman eta ordenagailua sistema operatiboa ere formateatu eta utzi zizkiguten inongo errastasun eta laguntzarik eman gabe, ez guri eta ez Zumaiako herriari. Zoritxarrez hori izan da ondoren oposizioa egiteko estiloaren irudia, oposizio gogorra izan da, errespetu faltaz josia, irainez josia, blog batzuk ere hor ibili dira, sekulakoak eta bi esaten, PNV-ren irudia ibili dute, inongo zentsurarik gabe, PNV-ren eskutik behintzat, baina azkenengo egunetan ikusi ahal izan dugu nola PNV-ek esaten duen hori ez dela bere bloja, bueno, nire behintzat ez zait, zerioa iruditzen, bertan Izaskun Bilbauren aldeko kanpaina, Ibarretxe Plana, Urkullu, batzoki guztientzako linka, bueno, hori PNV-ren horri bada, eta hor manejatzen den informazioa PNV-eko jendia da bil, eta nire behintzat inozo bezala ezin zaigula hartu. Nik uste nuen estilo aldaketa bat, bazetorrela, eta estilo aldaketa zetorrela pentsatzen nuen PNV-en barruan aldaketa nabarmena ikusten ari ginelako pertsonetan behintzat, baina formetan, zoritxarrez, orain arte ikusi dudanarekin gauza batzuk mantentzen dira, baina alare esperantza daukat. Herritarrek esan didate, entzun dudanaren arabera, pertsonalean hau, kontratazioetan bestea, kontratu hau igo da, bueno, espediente guztiak publikoak dira, udaletxean daude. Idazkaria
herritar orori informazio emateko dago. Gauza zehatzetaz hitz egitea eskertuko nioke alkate gaia izango denari. Zeren alkate gaiak jakin behar du zertaz ari den une oro eta dato zehatzak erabili behar ditu. Eta ez, ba ez dakit, esaldi generikotan oinarritu esateko ba, kontratu bat badakit esan didate kalean entzundet, kalean entzundakoaren arabera hitz egin beharrik ez dago. Tribunal Basko de Cuentas egin zuen egin beharreko lana guztia begiratu zuen eta esan zuen argi zer zegoen. Bai, eta galdera bat ere egin nahi, bueno, galderatxo bat eske demorazko egon behar izan dugu, eta nire zoritxarrerako ba horre xertzeko aukerarik ez daukat, eta mikrofonoa aldu duan ez, ba saiatzen ari naiz labur izaten. Galderatxo bat, zaborun kudeaketaren inguruan hitz egiten aritu zarete, eta guri behintzat, harridura sortzen digu nola duela hilabete usurbileko ituna sinatu zuen pertsona batek, nola duela hilabete atezatekoa zela soluzioa esaten zuen pertsona batek, nola duela hilabete zero zabortaldearen sorreran ba, bere atxikimendua ematen zuen pertsona batek, hilabetera atezatekoa estatu polizial badela esaten duela. Guri iruditzen zaigu hilabete bakar batean irizpideak horremeste ezin direla aldatu. Edo usurbileko itunarekin alde ados zaude eta atezatekoaren alde, bai usurbileko ituna sinatu duzu, Pilar. Barkatu nik ez dut sinatu, bueno, ni pleno horreta ez nintzen joan. Ez plenoan ez, zu pertsonalki atzero zaborri babesa eman diozu. Zurrik ez esan, Andoni, nik ez diot inunko, nik ez, nire firma ez dezu inun ikusiko. Beste gauza bada, ni talde horietan egon naizela bai enteratzen, ze barrutik angustatzea zatelako gauza jakintzia. Baina ez esan, nire firma ikan bilatuko zuen ikan inune. Eta nik atxikimendu hori ez dut eman, usurbilko ditu nahi. Ze hori mozillo bezala sartu zen duten pleno batean, eta ni justu pleno horretaz nintzen joan. Hombre! Bai, erantzun. Motxian, ateak ireki dituzuela esan dezue, batzordeak goizez pasatu dezue. Azkenen urte honetan, batzordeak goizez egin dira. Plenoren bat ere goizez egin da, inoiz, Zumaiako udalan, inoiz ez da horrelakorik gertatu. Akta, plenoko aktak, benetan, 110, 77, 80, horria dazkae, hori irakurtzeko denbora behar da. Hurbiltasuna, guainik, udaletxera deitzen baldin badet, ba, makineta batek erantzuten dit. Obra baimenak edo lortzeko, ba, galdetu eskaera egin dutenei eta irekitzeko baimenak edo zenba denbora pasatzen da emateko. Faktura kobratzeko, ba, galdetu lana egin duen, udaletxearekin lana egin duenak, zenba denbora pasa behar du kobratzeko. Orduan, hori baldin bada ateak irekitzea, ba, guk beste modu batean ulertzen dugu ateak irekitzea. Markatu, eta Zumaiako plangintzarako batzordea boletinan azaldu zen 2008an, apirilan, eratu inbehartzala Zumaian, 2008an, lehenengo bilera eginda aurtengo apirileko 25ean, lehenengo bilera. Hori ere, atea zabaltzea baldin bada? Ez, atea zabaltzeari dagokionez labur-laburre, eta nola aitatu duen plenoren bat goizean egin degula. Guk desde lugu egin ez teguna da, pleno bat igandian, eta hori, aurreko legealdian, intzan. Hori gogoratu nahiko nuke. Eta udaleko ateak ireki ditugula, ba bai, noski ireki ditugula. Eta gehiago tramitazioan gehiago iraduten dula, bai, iraungo du. Baina ezke beti ere, printzipio batzuk oinarri ditugu. Eta printzipio horiek eramango ditugu, naiz eta demora gehiago kostatu, eramango ditugu muturreraino. Historiak erakutzi digulako, printzipio horiek ezin direla inoiz jauzi. Eta da, berdintasun, konkurrentzia eta meritu printzipioak. Hemen beste iritzi edo galdera bat? Bai, bueno, azteko zorionak, balik, iritzi zait oso positiboa da, horrelako eztabaida publiko irekiak egitea, arpegia emanez, eta ez izenen atzean, edo morzoren atzean, eta oso sanua, danontzako, oso beharrezkoa, eta zorionak, eta ber gehiago ere antolatzeko gaitzeaten. Gero, bigarrenik gogoeta bat eta gero galdera bat. Gogoeta da, a ber, atzera ginez, ondala lau urte, nuz eta herritar askok, bagendu nitxarpen, bueno, aldaketa ere, zanua zala, beharrezkoa zala, eta nik, neurri bat, zerrendatzen parte hartu nuen, eta esan behar daukat, ba, beharrezkoa ez EAJ zeolako gobernuan, eosin alderdi ondare, berdintzaita maika bat, berdintzaita aralar edo EA edo eskera bertzelea egon da, irutzez ez zanua badala aldaketa, alternantzia, ez da? Baina baita ere, inpresioa jasoak geroa, eta herritar asko egin zundiet,
aldaketa ez da hainbesterako izan, gauzak aldatzia zaila diala, eta oain, gogota bat, gobernuan entzaten niok, batez ere, esango bai inakiri, eta bai EJ-koei, ez? Ikusita ze zaila dan gobernatzia, ze zaila dan denontzat gobernatzia eta danak gustora ustia, eta ze zaila dan baita ere elkarlana, zen azkenian botere borroka dago, eta bat boteretik entzen danean, azarratu egiten da, beste, berdin dio, ez, ez naiz bain EJ-sari, oroar. Baina hori atzian dago, harreman pertsonalak ere zaila dira, oso zailak, eta nik uste herri honetan azken laburtotan ikusi dugula, udaltzean arazo handientako bat hori izan dela, horan galdera, ari irakuteko. Oain, batez ere zerrenda buru eta aukera gehien daukazen alkatetzako eta. Hau, planteatu dezu aukera, irabazten bezue, bestea, beste hori, oposizioan egon dana, integratzeko edo elkarlan minimoat bilatzeko edo tentsio hori geisteko eta herritarren onurarako izango dan beste jarrera bat izateko? Zer nik uste, deslogo, kaltegarria badana da, alderdikeria, pertsonalismoak eta bakoitza beratik jotzia. Bai, bat iten dut, Joseba, esaten duzunekin. Nik uste dut, efektivamente, hemen egon dala, ba, tentzio gehiagin. Eta honik itezti joan, batez ere herri jai. Zer nire esatea, bat iten dut zurekin. Zaiatu beha, aurrekontuak zaiatu beha onartzen, ez naiz errepikatuko, baina nik espero dut, legealdi berrian jarrera berri batzuk, moldaketa berri bat eotia, eta nik uste dut Zumaia Arrauniako, ala espero dut, eta zinez espero dut horrela izango dela gainare. Ba, bueno, denbora berri batzuk etorriko diala, kolaboratzeko aukera berriak izango ditugula zorionez, lehen ere Andonik aitatu du, oso legealdi katramilatxoa junda, irainak barne eta bar, baina ez naiz hartuko. Nik uste dut etorkizunei behitu behartzaiola, arrazoia dakazu, eta zentzu horretan ba, guk ateak alegindu gara zabaltzen, eta bueno, ba, espero dut beste batzuk ere alegintzea zentzu horretan, eta espero dut legealdi berri bat aztea zorionez. Bueno, nik esan dut eta ala sinisten dut utopia bada ere, gustatuko litzaidake denon artean berria gobernatzea, baina baitare aldi berean, azkenengo lau urtetan gertatu dana ikusita, ba, nahiko zaia ingo zaigu, ba, zenbait jendekin, ba, bildukin hain zuzen, elkarlan egitea, ez? Bertan bera edo gauzasko, aurretik egindako gauzasko, batzuk ondoengo ziren beste batzuk ez hain ondo, baino zaiatu zeate, hainbat gauza, botatzea, orduan, ba, nahiko zaia izango da. Guk bakarrik, guk elkarbizitzarako apostua egiten dugu, eta bakarrik eskatzen dugu errespetua. Eta zoritzarrez, egun hauetan hain zuzen, ba, gaur ere hemen ikusi dugu, zenbait jendek hitz egin duenean batzuk parre egin dute. Eta nik uste denon merezi dugula, gauza batzuk txorakiak esango ditugu oestakit, baina gutxienez errespetua. Eta beste adibide bat, udaletxea jartzen ditu panelak hauteskundeko propaganda jartzeko, eta zeloakin jarri behar da, kolarekin ez, guk hori jaso dugu. Eta orduan, ez dakit, udaletxetik, zer ikusten du koalizio batek non jarri dituen kartelak, eta horren aurrian zer, ez? Orduan guk errespetua. Nik bakarrik esan, Montse, guri aldiz, zuk diozu zai egiten dela, ba guk alderantziz, guk zubiak erakin ditugu. Eta alde neurrian, zuekin kolaboratzerik baldin badago, benetan esaten dizut, guk ateak zabalik, eta alik eta elkar gune gehiago eduki, hobeto. Eta gaina, esate izut, horrelako legealdi bat berriz ere ezin degulako eduki.